Iruditzen zait, askotan behartzen ditugunean irakurtzera, ez gehala mesede egiten ari irakurtzaletasunari. Iruditzen zait, beti dela importantea noski, aurrei eskura eduki dezaten. Baina are importanteagoa da, beraiek esperimentatu dezatela. Eta niretzako klabeetako bat da, batez ere txikiak direnean, beraiekin denbora pasatzea. Ze badirudi, txikitan asko irakurtzen diegu umiei, eta ja norbere kabuz irakurtzen hasten dienean, momentu horiek desagertu egiten dira. Eta izugarrizko pena ematen dit, badirudi ja beraiek autonomoak direnean irakurtzeko, beraien kasa uzten ditugula, bai aukeratzen eta baita irakurtzen ere. Eta niretzako, nire amatasuraren prozesuan baldin badaude momentu magikoak izan da nire semearekin elkarrekin irakurtzen pasa ditugun denbora horiek. Eta iruditzen zait hor ia gutxienekoa dela liburua, gehiago dela elkarrekin sortzen den lotura afektibo hori. Eta orduan, hortik bideratzen baldin baditugu aurrerago ere ematen diren momentu horiek irakurtzeko tarte hori nolabaiteko emozio batekin lotzen badugu asko zerrexago lortuko degula. Eta behartzearena, iruditzen zait, esan dizuedan bezala guztiz kaltegarria dela. Etorriko da, etorri behar badu. Eta ez daukagu zertan mundu guztia irakurtzailea izan behar. Bai, ez da?